Zein da Euskal Nortasunak 21. mendera begira 2050 helburu proiektuaren balio erantsia? Zer ikasketak azpimarratuko zenituzkete horrelako proiektu parte hartzaile batetik? 2022 urtean geunden justu, proiektu ia hasia zegoen eta egin behar izan genuen olako aurkezpen bat, ez da defentsa bat, zergatik parte hartu nahi genuen proiektuan. Eta egia da nire tesiarekin oso lotuta zegoelako, pentsatzen nuen bai, interesgarria eta garrantzitsua zela niretzat bertan parte hartzea. Orduan, hasierako kontraestan antolakuntzan, egon ziren ez da, horiek gaindituta, hiperinteresgarria izan zait, proiektuen parte hartzea bereziki erabili den metodologiagatik. Gonden taldea baita nik uste dut, kriston ekarpena egin diaran baita pertsonalki, ikerketa kualitatiboan sakondu ahal izateko, eta bintzat eskaini zait espazio bat, non gero ere tesirako eta egin dituan beste ikerketarako azterketak garatu ahal izateko aukerak, erramintak eman dizkidaten gune bat eskaini zaitemen. Nire kasuan, nik esan dezake gehiago forma aldetik edo dela izan dutan irakaspena, zeren tesia ziregia nuen, momentu horretan, eskaini zidaten hori, eta ikusten nuen parada bat bezala lehenik euskaraz egiteko ikerketa, horrezte nire ikasketak eta denak frantsesez eraman dituztalako, eta ipajaldiakoa izanez, badugu beti gauza hori, gauzak posibili dela euskaraz egitea, eta hori ikusten nuen parada bat. Hortaz sartu nintzen batez ere, proiektu horretan, universidadearekin, eta gero nik uste naiz da izan ditugun gure eztabaidak eta ora, ekarri didana hasteko da talde lan bat eramaitea, ziren tesi azkenean da lan bat biziki bakartia dela ere, eta orduan horzen para da elgarrekin lanean aritzeko, jendea ezagutzeko, euskalduna ikerketa egiten zuena, eta batez ere arlo desberdinetako jendea, nik pila bat ikasi dut metodologia mailan, ezan duzun moldean, oinarritutako teoria hori adibidez nik ez nuen ezagutzen. Hor deskubritu dut, baita ni antropologiatik heldu naiz, orduan badugu ikerketa metodo bat eta bakarra, eta zuek soziologiatik dituzte beste tresna batzuk, eta hori guztia naiz deskubritzen, eta nik uste hori izan da erakaspen bat eta ekarpen bat talde horretan lan egitearekin. Bereziki potolo egin zaitu baita, ez da? Orduan hori azaltzen zaigunean, batean bada esatia prozesu induktibo baten bidez, saiatuko gara leku asko ikutzen, eta ostean sortuko dugu teoria bat Euskal Nortasuna definitzeko. Neko beldurgarria, bueno. Bai, hori egia da, nik ere izan nuen beldur hori dela Euskaldun bezala eta dena, iren du ikerketa bat, egan dugu Euskal Nortasuna zeharen, eta galitzen pixka, ardura batekin, ez? Hori gertatzen. Euskaraka elaudira deskubrituz eta eztabaidatuz, eta bai, ondo. Zuen lurraldeen artean, Euskal Nortasunaren bizipenari dagokionez, desberdintasun edo antzekotasun esanguratsuren bat ikusi duzue? Tokiko testu inguruak, hiria, landa, kostal, barrualdea, Euskal Nortasunaren pertzepzioan nola eragiten duen partekatzerik? Nik egan behar dut, hori buruz, gurekin deskubritu dutara hitza bat erabiltzen dela handitzen nahi, hemen batzen nahi, dela periferiarena. Eta ni iparraldetik ginez, eta iparraldeko representazioa egiten nuela ikerketa honetan, hartu naiz periferia batetik etortzen nintzen, guretzat ez dela erik bat ereala. Eta orduan, hortik pixkat tiraka nire gogoeta beti izan da, pixkat bojoka bat ere ez, zertan eramaiten ginoen ikerketak bat zuenez edo ez, ejan nahi bat iparraldearen errealitatearen zat, eta nola erraiten ginoenak zentzu zuen edo ez, zeren badaki Euskaldunek beti erraiten duguna da, biziki zatikatuak girela, hiru lurralde administratibo desberdinetan girenez, eta horrek baduela testuinguru bat ekartzen duela biziki desberdina dena bizitzen dugunarekiko. Odan beti izan dut hor konflikto bat, alde batetik saiatzen ginen biziki orokorki, Euskaldunak batzen zituena eta saiatzen irudikatzen, eta bestetik bai bainan errealitateak ez dira berdinak, ez? Eta adibidez ateratzen zen gauza bat, usu eta entzuten duguna, hori iritzi bezala egondera etortzean, da iparraldean zuek erabiltzen dituzue beti ikurinak eta hola euskal bizkotzen gainean, marka bezala eta ezakitzer.
Eta hori bai, baina gero ez duzu hitz egiten euskaraz. Eta jada euskara dela, atera den lehen ezaugarri bezala ikerketatik, euskarak duela, euskal nortasuna definitzen lehenik. Eta orduan, pixkat botatzen daukuzu horako irudi bat, erabiltzen duzu marka bezala irudiak, baina gero ez zizte realki euskaldunak. Nik uste hor badela, ala ere, fintze edo behar bat, nabardurak ekartzearenaz, eta bada alde batetik hori dela nik uste Frantziaren eragin bat, Frantziak eraiki duela Pays Basque bat, Frantziako eskualde bat bezala marka hori erabiltzen dena, baina Frantziaren parte dena. Baina horrek ez du egan nahi ipajaldea hola denik, eta nik uste ipajaldea egiten dugularik, da gehiago Euskal Herriko marko batean kokatzen den zerbait. Eta hor bai Euskaldunen hauzia edo nik uste ez dela hortik egiten, eta ikerketa honek erakatsi didana da ere Euskaldunen errealitatea azkenean badera zerbait berdina dena denetatik, ez dena lojaldetasunetik pasatzen, baina bai gehiago gure beste tentsioetatik bizi duguna. Azkenean edozein lekutan Euskal Herrian denek txikitasunetik bizitzen dugu euskalduntasuna, denek konfliktu batekin, denek bojoka batekin, denek bada konfrontazio bat, ez berdina dena lujalden arabera, baina horako zerbait iruditzen zait. Eta orduan periferien gauza horrek, pixkat galezkatzen da, ze iruridu zuen nola bazterrean zaizten, etzizte ahas Gipuzkoan izaiten dauden euskaldunak bezala edo hain eroso, eta hori pixkat. Hostia, oso interesgarria, beti da interesgarria zuntzuteaz, monten diozu buelta, nik igual definitzen ditudan beste marko kontzeptual, ez dentzat lurraldetasunak kriston garrantzia du, baita nortasunaren egituraketan bintzen. Eta izan ere zekal, nik periferia batetik nator. Egia da, zentrismo honetan, badirudi ez garela horren periferikoa, gainera Bilbao metropolitanoaren baita kokatzen gaituztelarik aurre egun, ez da? Baina, karo, gure eskualdea oso ezberdina da, Muskizetik nator, Muskizen egia da historikoki EAJak irabazi duela, azkenen urteetan aldatu egin da eta gobernu taldean daude PC eta EAJ batera, hegemonia badaude nolabait, ez da, proiektua bertzaleak termino politikotan, baina kulturaretan ez da bateri hegemoniarik ez da euskaraz hitz egiten, eta pronostikoa ez da horren ona, ez da, edo horren itxaropentzua euskara gero eta gehiago erabiltzeko. Egia da, hizkuntza egiturazkoa dela euskalduntasunaren egituraketan. Hau da, hizkuntza badak garrantzitsua, baina hortik egituratzea nortasuna gure eskualdean ondino saia egiten zaidan zerbait holan pentsatzea da. Egia da, egin dugun ikerketan oroar atera den nortasun lingustikoa ardatz gisa, baina ere ni arreta bereziera behar dizidan egin genituen eztabaida taldeetan adibidez Idiazabal eta Leioaren arteko eztabaida taldea. Hor atera ziren elementuak guztiz ezberdinak izan zirelako niretzat, galdera berdinak egin genituen barik. Hor, bai uste dut sumatzen dela lurraldean bizi den testuinguru kultural, politiko eta bar, ezta? Eta horreko autorizatzen du azkenean gazteek ze interes, ze beldur, zer zeukaten. Eta gutxi gora uste dut gizartean hori bilakatzen dela. Eta euskal nortasunaren egituraketan ezberdintasun horiek nik uste dut talka horiek badaudela, baina bai lurraldetik egituratzen delako zentzu baten, ez da lurraldean dagoen ekosistema hortatik, bertan sortzen zara, bertan hasten zara eta bertan bizi zarelako egin baten. Besterik gabe, baina, karo, bota duzunarekin orain fiskat konfliktua sartzen zaitago eta oso interesgarria beti, bai, guztoren zitzen. Ados naiz ere lujabetasunak baduela bere eragina eta testuinguruak ere bai, Bai. Baina zain pixka, nabajadura zerbaitek ez. Ez, baina hala ere, interesgarria gintzen, periferia azkenean ez da aztertu egin dugun ikerketan, nolabait helburua bazen euskal nortasunak existitzen direla eta nolabait nori galdetu, alako erantzunak jasoko genituzkera eta bai da elementu orokorrak jaso ditugula eta ondorio orokor batu izan ditugula, baina, karo, ertzetara joatea beste zerbait eskatzen du. Eta hori izango da igual urteetarako erronka bat, baita, nire ustez. Zein izan da erronkarik handiena euskal nortasunari buruz ikertzean? Proiektuan zehar harritu zaituzten aurkikuntzaren bat partekatu ahal duzue? Niretzat erronka izan da irudikatzea euskal nortasuna
nazio proiektutik at. Alegia, ikerketa honetan bilatu izan dena izan da nolabait beraien burua euskalduntzat zeukaten pertsona horiek elkarrizketatu eta haien artean konpartitzen ziren elementu orokor horiek irudikatzea, ezta? Orduan, definizio horren zabala izan da, nolabait kontraesanak ekartzen ninduen niri. Hala ere, egia da ere interesgarria izan dela, oso, inongo aurre iritzirik gabe joatea pertsonengana eta haien autoidentifikaziotik ikerketa subjektu, bilakatzea guretzat, zerbait interesgarria iruditu zait, hortik ere, deskubritu ditugulako euskalduntasuna ulertzeko era ezberdinak. Karo, azkenean baita oso dimentsio ezberdinak izan dira ikerketa honetan. Web ikerketak, diskurtsoen analizia, narrazioak, elkarrizketa sakonak eta eztabaida taldeak, honi loturik. Horren anitza izan denen landalan bat, gero dana aztertzea eta bata bestearekiko loturak egitea niretzat kriston erronka suposatu zait. Ez dakit zuri, baina izan da nahiko korapilatzu hori bintzat. Bai, eta nik izan dut beti sentsazioa, ados nahi zurekin, dela azkenean, galdezkatzen dugun pertsona bere burua euskalduntzat baldin badu, bere ezaugarriekin janen duela zer den euskalduntasuna, ez? Bera parte sartzeko identitate horren barnean. Orduan, adibidez, euskaraz hitz egiten dakitenek berehala janen dute euskalduna euskaraz dakiena dela, eta hori da dugun aman komunean den ezaugarri txikiena edo hori litzateke. Baina gero euskaraz dakienak justifikatuko du edo sartuko ditu beste elementu batzuk berak ere bere burua euskalduntzat edo ikusteko momentuan, ez? Orduan hori azkenean ikusten duzu identitateak diren bezala, gauza oso dinamikoa dela, eta bakoitzak bere burua identifikatzen edo azkenean hori da garrantzitsuena, ez? Euskalduntzat bere burua duen hori. Eta orduan hortik tiratuz, ados naiz, zer den euskal nortasuna ateratzea teoria hori, hainbeste leku desberdinetatik, ez da hain gauza evidentea, eta izaiten aldu muga hori dela pixkat homogeneizatzea dola, ez? Hortik aratago, egin zait ere deigarri ikerketa horretan, erronka batzuk atera dira gaire azkar, 21. mendekoak, bat dela kanpotik etorritako jendeari begira, ze hor bada beti konfliktu bat, iparraldera ekarriko dut berritzen diskurtsoa, iparraldean hainitza aipatzen den zerbait da, urtero 3.000 biztanle gehiago irabazten direla lujaldean, eta orduan horretan badira ateratzen direnak, eta gehiago kanpotik etorritakoak, eta perfila da gehiago frantziakak, frantsesak dira etortzen, eta haientzat frantziako eremu batetara heldu dira. Orduan hor bada konflikto bat da, nola egin ajera jende hori, ze pixkat mehatxu bat bezala ikusten alda euskaldun bezala, eta gainera ez ditugu euskaldin dituzuen bezalako tresnak, edo ez hain potenteak hasteko, eskaintzeko parada euskalduntzeko, beraz badira, behar dira berda asmatu gehiago, edo berda dira ikusgarriago egin. Eta orduan, nik uste ajeraren galdera hori azkar egin den zerbaira ere gaur egungo realitatean, ze kontraste mintegi batzuetan, eta hola, hainitza entzun dut, Bizkaiako jende batzuk aipatzen gehiago migrazioaren kontuarekin. Hor badira pistak eta bada erronka bat nik uste hori begira. Eta gero bigarrena deigarri egin zaitana da gogo bat badela memoria historikoari begira eta hola, eta euskalduntasunaren tentsio, konflikto gehiago emozional, afektibo eta horiek hausteko. Eta hori sanotzeko, hor bat bezala sanotzen duguna, ez? Aipatuz gauzak, problematika horiek, edo nola bizitzen ditugun, horiek hausteko badela dialogoaren espazioan edo behar hori. Ez dakitzen gara ikusi duzu, nik aski ahitu naiz, jindela mai gainera behin baino gehiagotan horren gogoa badela, eta ja pres girela gauza horiek aipatzeko eta euskaldun izaiteko tentsio edo konfliktu gabe. Bai, ados, nik uste dut jendea kontziente garela, garai berri batzutan gabiltzala, eta orain proiektua aman komuntasun hortatik egunduko dela. Orduan, gogoak ditugu memoria hori
identifikatzeko eta era argian, duinean, konpartitu eta eraikitzeko diskurtsoa. Oso interesgarria baita komentatu duzuna eta erronkei begira etorkizunera bai egia da beldurre zamarra sumatu dodanik ere hizkuntzaren aferarekin, bai? Baina zaitu barreran ikuste ere, behintzat hegoaldean migrazioen auzitik ere aldentzen hori, nire ustez. Ez dut uste bat egiten dutenik bi egitasmoak. Eta ez dakitzen den punturaino ere egiten digun mesede biak eztabaida berdinean sartzea zentzu horretan. Baina hori gogoeta pertsonala da noski, mintzatzen. Mugazgaindiko ikastaroetan proiektuaren berri emango da. Zein helburu du hitzorduak, zergatik udako ikastaro bat eta nori zuzenduta? Orduan, Mugazgaindiko ikastaroetara goaz orain eta girelako proiektua ja bukatu da eta gehiago edatze fase batean, partekatzeko jendearekin atera diren emaitzak ez, hori da ideia eta orduan hori dugu ikastaroetan nik uste badela alde batetik joan den urtean aurkeztu ginuen Eusko Ikaskuntzaren Kongresuan Gasteizen ginen lujaldetasunaren ideiari eukiz jaitea pixkat ipajaldera ere bai hango jendearekin partekatzera atera duguna, nik uste garrantzitsuena da ezan ze ondoriotara iritsi giren eta gero eztabaidatzea jendearekin eta zen ikuste gailunek emaiten du eztabaidatzekoa edo zein biztanlek Euskal Herrikoak badu zer ezan nortasunari buruz, orduan hori da interesgarria gaur egun, hori partekatzea, eztabaidatzea eta nik uste haragoaz, ez? Azkenean ointzea tokatzen zaigu nik uste gure lanaren zatirik garrantzitsuenetarikoa, hau da, divulgazioa. Hau gau landaran egin da, eta ditugu gure ondorioak, oin kontraste divulgazio fase bat tokatzen zaigu, non bagoazten, espazio ezberdinetara eta konpartitzen ditugu gure gogoetak, analiziak eta ondorioak beste pertsonekin. Nori zuzenduta, gaian interesa duen pertsona oro, gonbida duta sentidezala bere burua hona entortzeko. Hori lehenengo eta behin. Eta ja zehatzago, unibertsitate arloan ibiltzen diren ikerlariak, antropologian, soziologian, zientzia politikotan, filosofian eta haien ekarpenak oso garrantzitsuak izango dira ziur, ze hau eztabaida gune bat bilakatzea ere bilatzen dugulako, ezta? Eta hori izte, norbere burua gonbidatuta sentitzen duen hori, edo nahiko lukeena bertan egon, gonbidatuta dago, gurekin batera konpartitzera. Eta ez dela bakarrik ikerketa gai bat azkenean, ze gu ere biziki unkiak edo izan dira edo pertsonalki eta gure gogoeta pertsonalean eztabaidatu dugu eta itzinatu dira ere bai. Hor bereziki gai hori buruz nik uste edo zein pertsonal badoera bere likoa. Eta hortik ezan nahi nuen gehiago positiboki ere bukatzeko, nik uste euskaldun bezala eta gure txipitasun hortatik eta dugun zailtasunarekin ezagutuak izaiteko, gaur egun diren planeta mailako erronkei buruz, dugula leku bat ere eztabaida hortatik atera bide batzuk edo ekartzeko, ez? Hainiz gauza badakigu egiten autonomian edo aldugun bezala, estaturik ez izanez, eta hortik nik uste badira gauza izan migrazioaren gaiari buruz, energiari buruz ere zegira planeta baten ja mugatua dena energia mailan, ezin du guztiatu gauzak nahi ditugun bezala. Gauza horiek guztiei buruz gauza handiak aipatzen ditut, baina nik uste badugula eztabaida gune interesgarri bat beste bide bat hartzeko eta saiatzeko. Oso interesgarri eta bat adozerekin, helduko diogu.